Harri jasotzaileak. Bitorina Uxue, Eusebio lagunak gauza bat buratzen zain nire lagunak irazen. Nik Eusebioak jasotzailean ez lagun. Daria batean nina izen indatzen, orain berriz. Ni ere harri jasotzailean nahi. Aitzagar eta Jaminator eta Joseba letzen. Yo, Pascuala Neretena, Morrozo de Trambate Guztiek. Pasategi herrian festak ziren. Egun batean, harri jasotzaileen juztaldia zegoen. Jende asko zebilen. Eta batean, herriko plazan, Eusebio harri jasotzailean eta Bitxodi topa egin zuten. Aspaldiko zerbitza zuenen, Esan dakizu harri jasotzaileen esan duan esan pilotalekuan. Jakin nola espada, ni nahi utzezeko. Aurkezlea, ederki izango, konudekura unako orduri xamarrari laskenago Pero ez nakizu etortzeko koxe bat. Zenortzeko bai. Zula zain zera oso indartsua zara eta... Kaixo, zuek ere festatan. Hau, ba, Josepa, zer erbitza zuenen? Bai noski, horretan nabil, ondo prestatzen ninez. Beno, hilera arte, horrenez ere egin badaukat beharko forma egoteko. Adio, adio! Hau, Komeria, oso ondo prestatia ikusten zaio, baino beto segurazki. beno, txoratia ez. Zu beti zehaz. Onena zara eta... Ez, tenen izan enpanin gabutxeago dut orain. Lasai, Eusebio, lasai. Gauza bat buratzen zai. Bai, zer, kontatu. Ino jakingo du trampa txiki bat egingo dugu. Gomazkoa zu altxe beharko duzu. Harina. Egiazko da Josepa altxe beharko du. Entzu, ez dakit dagoen trampa egin nahi dute dutena da. Bai, eta nik nola jakingo dut gomazkoa zein den. Lasai, Eusebio, lasai. Nik nagoen da gomazkoa. Ezaztu, Dena ondo aterako da. Ondo, ederki, jararte. Zerra, entzuna duzu, Harriotan atzea pentsatu dute. Hau kondu egingo beharko dugu nola egola. Tranpatik zikinez ikusiko dute. Egunean pilotalekuan. Ara, zer egiten duzu egoztenez? Zukezu zara Josepa jaso zailea? Bai, noski, baina beto prestatzeko beroketa bat
batzuk egiten gero arte. Gau osa, igaro dut tranpatigarren zaietuen ere egingo. Ikusi alduzu hemenik pasatzen? Eizo garatu. Ederkia egin du lo. Bueno, lana esiko da. Mikrofonoa, bera konturatu gabe zaitunez. Zer uste du honek, ongainatuko gaituela ala? Mikrofonoa hemen baldin bada, gertu komazkoa. Eta benetakoak asko pentsatzen duen. Emingo ikusi alduzu ez? Itxain bitartean horiak aldatuko ditu. Zer uste du gaur honek? Engainatuko gaituela ala? Isilik ez esan ez egin. Jaja, atera doa. Ea zer gertatzen duen. Kaixo lagunok. Kaixo lagunok, hemen gaude zuekin. Zein da hartzuena. Alde batean daukan Josepa. Ni altxagaretak nator. Ni berriz ortegikoa, ortegitara. Beno, hemen itxiko dugu. Josepa Eusebio, Carmeka desafio. Josepa Eusebio, hemen hauek nire ondoan, handaia infanio. Naiz honek betu ebrela, nire txatxau txapela. Naiz honek betu ebrela, nire putxek urutila txuena. Ni Josepa baina handiagoa naiz. Eta bailagaro ere bai, ni baina gehiago pisatzen duzu. Bale, hemen darak nire behar dira eta. Josepa eta Eusebio oso indartsua da. Eusebio indartsua da. Zer gertatuko da hemen?